Beno, eta orain bai, Miren egia esatezian, serio, noiz dator nere liburua? Miren Azkarate Badiola, ikusezinak, erbesteratuen aurrak, zorionak. Lehenik eta behin. Egia da, pixka bat, honen berri jakin genuela, oraindik sortzen ari zenean, eta kriston ilusio egintzegun bat lagun bezala, eta beste bat, ze beharrezkoa dan hitza jartzea aurra hauei, ez da? Ba, nire ustez bai. Beti esaten da, ez? Kontatzen ez dena ez da existitzen, eta ze hobeto, lehenengo pertsonan bizitu dugunak hori kontatzea baino. Eta zorionez, sortea handia izan dut, jendea oso preste ondalako beraien historia kontatzeko, eta oso pozik nago. 7 pertsona zurekin 8, 7 aur eta zurekin 8 kontatzen dituzu hor, bakoitza mundu txoko batean izandakoa, zure kasua, zure aitakuan 33 urtez, eta ze zaila? Zaila edo, ez dakit, hori da tokatu zaidana bizitzea, orduan ez dakit zaila horrexea den, azkenean jaio nintzen egunetik naiz iheslari politiko baten alaba, ni jaio nintzenerako aitaia iparraldan zegoelako, Hendaian zegoelako, eta zaila erresa, ez dakit, hori da bizitu duana, eta hori da tokatu zaidana. Ez nukela aldatuko, ez errengatik, ze horregatik naiz zena ere, gaur egun, bestela nintzateken izango. Eta bai, 8 ahots ezberdin, saiatu naiz lagin zabalena edo hartzen, herrialde ezberdinak ikutzen, eta gure arteko kasuistika ere ezberdina, batzuk hemen jaioa gera eta bisitan joan gara gure gurasoei, beste batzuk hartatu edo derrigortu dituzten herrialde horietan bizitzera han jaioa dira eta han bizi dira. Gure realidadeak ezberdinak izan dira lako ere bai, urte guzti hauetan. Kontatu historiaren bat. Bat ezaguna duzu, gure laguna da ere bai, Aitziber Zapirainek ere parte hartu du liburuan, berak ere aita iheslari politikoa izan duelako Hendaian, eta bera Hendaian sortua da, bere ahizpa Maiderrekin batea. Eta, bazpare kontatuko dut neria, bestena kontatzea ez dakit. Bestena kontatzea hemen dago. Hor dago, eta egia esan asko eskertu behar diet, ze barru-barrutik kontatukako historia dira. Ez dago inongo filtrorik, iriki didate beraien etxea, beraien bihotza eta beraien dena, eta eskertzekoa da. Eta, gutxi gora bera nire historia motzean edo, eta nirea zela beste hainbat eta hainbatena, esan bezala, aitaia Hendaian zegoen ni jaio nintzenerako, anaizarrago bat dut bertan jaioa dena ere bai, baina gu Donostin bizitu gara, amak bertan egiten zuelako lan. Orduan gero aita estraitatzen dute, Estatu Espainiarrean torturatu eta espetxeratzen dute, urte terdiz gutxi gora bera, eta hortik erabakitzen du berriz ere berria ez pairatzeagatik edo alde egitea, eta oraingo honetan, Hego Amerikara. 33 urte horietan nik 5 aldiz ikusten dut aita, 6 urterekin, 14, 16, 17, eta azkena 28rekin, artean ni ere espetxeratua izan nintzelako. Eta hori izan da nire harremana aitarekin, telefonoz eta bai, baina oso garestiak ziren, telefono deiak, oso garestiak ziren bidaiak, eta ez dizkigu inork ordaindu. Min egiten du hau dena ateratzeak edo modu bada sendatzekoa ere? Batzuentzako izan da terapia modu bat ere bai. Neri min eman dit, hau atera arte bizitu ditudan hainbat egoera, ez? Ikusezinak ere tituloare horti datorrez, horrela sentitu garelako hein handi batean. Beti esaten dut, ahalbidetu dula horri guztia, gure gurasoen argazkia ez delako existitu. Presoen argazkia eta albidea beti ezagutu dugu taberna eta karteletan, eta gure gurasoena izan da silueta beltz bat, izenik gabe eta helbide bat gabe. Eta horrek ahalbidetu du, ikusezin bihurtzarena horren atzean dagoen guztia, ez? Izen abizen batzuk, seme-alaba batzuk, emazte batzuk, ze liburu honetan ere egiten dut aipamen berezia gure amei, ez? Dena egin dutelako. Ama izan, gu ezi, gu hazi, gu maitatu, eta gure aitarekiko maitasun hori ez eten, edo... Orduan, ez dakit zein zen galdera, mina. Mina, baina nabaritzen zaizu ja esatean ze prozesu dan ere. Bai, bada, sentitu gara beti ez ginela existitzen, ez? Eta beti esaten dut ez, dut konparatu nahi presoen egoerarekin, baina motxiladunen aurren plataforma sortu zenean, hor ja nik egin nuen on arte. Nun gaude gu, ez? Gu ez gara hor sartzen, errealidade horretan. Nun gaude maleta dun aurrak, ez? Beti maleta batekin ibili garenak munduan zehar bidaiatzen.
Eta hortik hasi nintzen min hori kendu nahian edo arantza hori kendu nahian, konturatu nahi zela era berean, ez dela neria bakarrik. Ze ate bat jo dudan aldiro proiektu hau aurrera ateratzeko denek duten arantza bat izan da, eta denak aipatu dute ikusezinak sentitu direla. Ikusezinak eta esan duzun beste enfoke hori ere, ez da? Amak, ez da? Zer egin duten amek beste ikusezin handiak, ez da? Ze umeak sufritzen dezuena, baina gainera ama batek, kasua kasu egia da deportatuen gehiengo handi bat gizonezkoak izango ziren, garai hartan, ez dakit emakumezkoak badaude, baina desente gutxiago, ez da? Bai. Euskal gatazka ditugun honetan, beti lehen lerroan jarri da gizona, militantea eta bar, horre ere egon dira emakume militanteak lehen lerroan, baina gerra guztietan bezala gaztuten da erretaguardea. Eta erretaguardea horretan gehienak dira emakume aurpegia dutenak. Gehienak kasu honetan gure amak dira, eta gu geu seme-alaba bezala ere horregon garenak. Amak zesan dizu, hau irakurtzen? Ez da hitz askoko emakumea, bere erara, baina uste dute poztu dela, atera dudalako ni ausartzen ez beti esaten du oso ausarta izan naizela nire bizitzan. Ez dut, uste bera baino ausartagoa izan naizenik, ze bera bai izan da. Baina pozik somatzen dut, eta ez neria bakarrik. Deitu didate, ieslari eta deportatuen seme-alaben ama dexentek egun hauetan. Eta izan da sorpresa handi bat niretzat, eta denak eskerrak ematen, ahotsa jarri dugulako eta kaleratu dugulako, ze inoiz ez da gutaz hitz egin, inoiz. Lehen aldia da zerbait ateratzen dela gai honen inguruan, orduan ama asko ere pozik. Eta gero ere buelta dago, ez da, zure kasuan besteak beste, aita inbeste urte kanpoan egon eta gero, aita bueltan da, eta beste hainbat deportatu bestela. Hoi beste liburu bat, nik esan dut, urrengoan animatzen naizela zerbait batera, gelditu, maiten hau zuena gelditu. Esan ez nire, lasa, sentitzen dut, baina hau irakurrita gero nahiko dugu gehiago idaztea, jaidezu gurekin. Baina gero buelta dator, hainbeste urte eta gero esan duzu, aita 33 urtez, postaliz ikusten duzu, aitak ikusten du ume bat, aitak bueltan ikusten du emakume bat, bikotearekin, seme-alabekin. Bikote neska batekin. Bikote neska batekin. Ezaztu gizon, 70 urteko gizon bat. Hori da. Zer da, berarentzat, berari galdetuko diogu. Zer da zuretzat, hori, txoke hori? Niretzat izan da, uste baino lasaiago hartu nun, santzianean bazetorrela. Eta izan da, lasai hartu dudan gauza bat, onartzen ez dudala apenas ezagutzen, onartzen bai, nire aita da, baina ez dut harremanik izan apenas zurekin, eta oinarri horretatik hasita, erabaki nuen zerotik eraikitzea berarekin harreman bat. Ondora maten gara, ze humore oso antzekoa dugu, gauza asko oso antzekoa ditugu. Bada bilak elkarrekin maingura batean. Bai, nire amak askotan esan dit, nola da posible egun bat berarekin ez bizitu eta hain berdinak izatea. Hori da gure kasua. Orduan, poliki eta derrigortu gabe nire burua, ez? Ze hasieran jende guztiak, eta hoain etzau gaitakin, eta hoain etzau gelitu behakin, eta zuzen bat aliz bazkaltze zu jabetean zure aitakin, esaten nion jendeari. Egia da gero eta gutxiago gonbidatze gaituztela ere. Kanpezura, Kanpezura, kaso menu merke horietako bat? Baina, orduan eraikitzen, baina lasaitasunetik, eta jendea asko harritu da, ni horren lasai, ez nahiz bat ere lasaia. Zerk harritu zaitu gehiena hau egitean? Zerk, ez dakit harritu edo zerk jo zaitu gehiena edo zerk unkitu, ez dakit. Mila sentsazio eta sentimentu izango ziren. Unkitzen momentu asko euki ditugu. Ze beti esaten dut nik bildu dudala hau, nik sinatzen dut, baina denon artean egin du liburua dela, ez? Ahots ezberdina daude. Eta unkitu asko, ze lehenengo hitza etxe guztietan izan da eskerrik asko. Eta, ostras, horrek, ja egiten zian, nola eskerrik niri? Zuk esan diazu baietz, zure bizitza kontatzeari, bai? Eta horrek asko harritu eta asko unkitu dit egin dudan bitartean. Eta gero antzekotasun asko bizitu ditugula gure artean, eta naiz eta ez ezagutu, ematen du betidanik ezagutzen gehala, ze bizipen antzekoak izan da, naiz eta munduko punta ezberdinetan izan, ari ezkutu batzuk hortik, sortu dutela orain gure artean harreman oso polit bat. Galdetu dizut amak, ze esan dizun, aitak, ze suposatzen dut gauza batzuk, hitz egin da bai, baina beste gauza batzuk ez
Eta bapatean irakurtzea bere alabak eta beste hainbat alaba eta semeak idatzitako eta sufrimendua bere eintzat ere ez da erresa izango? Ez da, eta aipatu nahi ez dela bakarrik sufrimendua, ez? Aitak hori esan zidan hasieran, zertako idatziko duzu hori da sufrimenduan berriro ez, hor, bueltaka aritzea eta biktimismoan, eta ez da bakarrik negarra. Osea, da bizitza bera guk duguna, orduan ez da, bizitza ez da bakarrik tristura. Osea, nik kriston parrak bota ditut, historio asko dauzkagu oso parregarria direnak. Ai, kontatu bat. Kontatu bat. Nik nirea daukat bat, 6 urterekin lehenengo aldiz jo nintzenean, gelditu nintzela hegazkinean komunean entzerratua. Lineako bana zen. Abioiak ja beldurra ematen zuen de por si. Eta ni 6 urterekin euskaldun bakarra ginen abioian eraman eranaia eta hiruok. Eta ni entzerratua eta ama negarrez, eta de repente entzuten unera ama, pero, ¿y este avión cómo va? Osa, pilotoa eta dena zegoen ni atera nahian egazkineko komunetik. Eta nera ama kojonatua, no, tranquila, compañía, con el automático, osa, iritsiko algea. Osa, nere ama supergazte. Zelo zeito, no, tranquila, compañera. Oso, total, atean nintzela kuleroak eben jetxitan behar batean, atea irikizuten, eta eraman ziguten kabina ikustera, nitan eran naia, eta daukat, irudi hori dela. Eta ia da automatikoa zela eta netxe hola, ni blas. Ni dios, osea, alderak nirekin zeuden, eta nera ma, pero que es una niña de 6 años, ateako da, bakizu, osea, ateako da, osea, hartu pesez, abioia. Eta olakoak, asko, osea, badaude, anekdota pilo bat, baino. Eta lehenokora bueltatuz mozten dizu dela, ze anekdota nahi nun. Atiak esan da gero sufrimendua baino, zuk esan da gero etzela bakarrik sufrimendua, ze esan du? Ikusita jendea gerturatzen zaiola eta joe harro egongo zera zure alabaz, jozea handia zure alaba, ze ona zure alabak egin duna, orduan esan du, pues, igual zerbait handia egin du. Orduan esango zuen eskeneri iguala da. Hor eta esan eta erantzun zuzena jaio nintzen egunetik zaudela harro nitaz, ez orain. Claro. Hori esango du hemendik aurrera. Hau, eginda, urratxori emanda, hemendik aurrera leheno grazia eman dit sartu garenean, esan diot, miren, liburua ja ateazu, semela bi, landatu duzu zuaitzen bat, eza? Bai. Hil zaitezke? Hil naiteke, baina eski no me viene nada bien, esaten da dut. Osea, oantxe ez, osea, ze. Lehen esan dit, eski hobeto atorkito menos cuarto. Hori zen, broma bat ere lankide batek eta nik neukana, ez? Tabernan egiten unean lan, eta esaio zuzura mari, ze ordutan iritsi zaren galdetze izunean, a menos cuarto, orduan, ja ondo gelitzen za, eta listo, hori, hil ere a menos cuarto, osea, oantxe, ez dakat inongo intentziorik. Inongo intentziorik, espero ez, Ibai, ze galdere egingo zenioke, eske, zaila da, zer etzenioken esango zen laguna, zaitu, miren da, orduan bihotzetik ateratzen dira gauzak. Galderik ez, eskarrak ematea. Bai, nik ustez beharrezkoa dela, ez? Bueno, mirenek aipatu duena, baina iragana ezin dugu aldatu. Eta etorkizunean datorrena ere ez dakigu. Baina orainan egin alba dugu memoriarik eta bat eta aitortza hori haina ahaztuak egon dian aurroiei, mirenek aipatu duen bezala motxiladunak nahiko presente izan ditugu, azken urteotan Euskal Gatazkaren ondorioz, hainbat inpaktu hasi aztertzen eta hau bada potolo bat, ez? Eta garrantzitsua delako nola superatzea biktimarioen diskurtsoa eta sufrimendua landu behar da oso ohituak egon gehalako sufrimendu bakarra entzutera, ez? Eta, sufrimendua pozatana bildu da ez liburuan. Bizitza, Gora zuek. Hoi da, gora zuek. Eta esan duguna, oraintxe Ibaik esan du, ez da? Iragana, oraina, oraindik ere bada. Oraindik ere badira deportatuak, oraindik ere jarraitzen du, ze batzutan badirudi dena bukatu da eta dena pasada. Ez dezagunaztu, kontuz. Ez da bukatu dena, ez da pasa dena, oraindik ere realitate hori existitzen da, oraindik badaude maletadun aurrak. Bai, badaude, eta gainera bertan parte hartu dunetako bat oraindik adin txikikoa da, 14 urte ditu, Uraitz txapartegian, Nekane txapartegiren alaba, eta, kasualidadez bere ama aurten aurkeztu da Audientzia Nazionalean eta oraingoz libre gelditu da epaiketa baten zai, baina Uraitzek Euskal Herria lehen aldiz aurtengo apirilaren 5ean zapaldu du. Suizan jaio da, Suizan egin dute bizitza,
Eta honekin erakutsi nahi nuen ez dela bakarri 80. hamarkadan jaio ginen hoiek bizitu genuena. Eta hori, aspaldiko kontua balitz bezala. Ez, gaur egun hor dago, eta nire aita itzuli da, baina hor parte hartzen duten batzuen gurasoak oraindik ez dira itzuli, eta seguruna ezingo dute itzuli. Eta beste batzuk hor azaltzen den bezala, aita han hil zaie eta errautsak ekarri dituzte. Orduan, bueno, noski ez dela bukatu, eta hau da lagin txiki bat, ze zoritxarrez izan gara, milaka, maleta daun aur, nik esaten dudan bezala, baina, bueno, guztiak representatuak sentitzea gustatuko litzaiake, eta, bueno, bengoagatik aurpegiak eta izenak jarri zaizkigu. Jartzea, ja, etzeate ez ezagunak. Ja badokazu ez zuen lekua, ez dela gutxi. Jo, benetan, miren, mila esker unkitzen azu. Ikusezinak, erbesteratuen aurrak, maletadun aurrak, gustatzen zait. Termino hori gustatzen zaiz reala da. Patentatuko dut, Patentatuko dezu. Ez da existitzen, baina neria da ideia. Maletadunaurrak.eus, badakizue. Mila esker, miren. Zerrat, zorionak, kriston aurrera pausua da, olako gauzetaz hitz egitea gure memoriarentzako, eta ulertzeko iragana, ulertzeko oraina eta bizitzeko etorkizuna. Beraz, eskerrik asko. Zuei. Hitz egin dugu zure liburuaz. Por fin.